Heziketa fisikoa aipameranen helburu nagusiena 6-12 urte bitarteko haurren ongizatean eragitea da. Batez ere, beraien osasun fisiko, mental zein barnekoan. Horretarako elementu hezitzaile gisa mugimendua erabiltzen dugu. Mugimendua ulertzen dugu, lau pareten artetik irtenda eman behar dela. Bai kalea, herriko plaza, kiroldegia eta natur ingurunea erabiliz. Aipamen honek gaitzen zaitu alde batetik hezkuntza formalean heziketa fisikoko irakasle gisa zein gela arrunt bateko tutore gisa, eta hezkuntza ez formalean eskola kiroleko kirol koordinatzaile gisa edota aisialdi aktiboan aritzeko profesional bezala ere. Lantzen ditugun ardatz nagusiak euskal kulturaren transmisioa, inklusioa, generoaren trataera, edota hizkuntzaren lanketa ere badira. Eta hau guztia, jarduera fisikoa, jokoa eta jolasaren bitartez. Gozamena bai da edozein ikaskuntza irakaskuntza prozesuen ardatza. Aipamen honek mugimendua ulertzen erakutsiko dizu. Mugitzen den pertsona hain zuzen. Berak bizi izandako esperientziak, indargune, ahulezia, emozio edota jarrera kontutan hartu behar dira. Eta kasu bakoitzan eragiteko tresna eta baliabideak eskainiko dizkizugu.